así lo lleva Carri. La ocego narreka le canto yehan. Otzik ez dago eskure zaretan. A lo loco, a lo loco, a lo loco, seguiré mejor. A lo loco, a lo loco, a lo loco, a lo loco. A ber, kukaina hastear dago, eta ber, konta guri apurtzo bat ikusten dut puntera altzeako zer zaitzue imintzen dozuela, ez? Hombre, karo, ezin diegu utzi horrela. Koipea emoten zaio, olioa bezala, irristakor egiteko bera paloa. Palu luze bat da, ez da? Eta zu altzara irristatu eta mina egin. Jartzen dira 3 sari, 3 horrelako banderita ikurre Bilboko konpartzenak, eta hartu behar dituzte. Normalean kostatzen zaie. A ber, baina ur horretan bainatzea zuek bai? Gaur nire ustez nahiko zikin dago, así que ez dakinik gero jaboi asko ez duten erabili beharko. Goizaldetan etortzen dira, ez dakitzen bat albiste, naiz jai giroan gertatzen diren, denak dira horren triste. Akaso orain salatzen dugu, lehen esan salatzen hainbeste, edo ez dugu aurrera egin, geuk pentsatzen dugun beste. Azkenengo urtietan lortzen da hemengo zilak eta beteti eta emakumezkoan presentzi egoti hemen be, txosnetan be bai da jaizetan be bai. Gehiago salatzen da egia da, egun ta urterik urte, emakumeok aldutzen goazta du nahiko bertute, neska bat ikutzen duten oro denok ikutzen gaituzte. Presentzia garantizatiek alduntzerako pausu bet emoten dut, nik uste dut eskertzekoa dela ondino lan hori egitea, naiz eta zoritzarrez ondino lan hori egin biherrien egonez, eta tiretuen biher dugun ondino gauza askotarako. Alduntzeko jaiak ere bai espazio ugari ematen dituzte, moduak ere bai ez, kalejira bat izan daiteke etxosna baten dekorazioa, izan daiteke pegata bat, izan daiteke begirada bat edo zapi bat, edo zer balio du alduntzeko.